Hau da garraiagailua eta 3 angelu marraztuko ditugu. 65 gradukoa, 160 gradukoa eta 250 gradukoa. Orduan, lehenengo zein behar dugu? Alde bat jarri beharko dugu. Orduan, zuzen bat egingo dut. Adibidez, hau. Puntua A. 65 gradu hartzeko jarri behar da. Gurutze hau puntu hori Aren gainean. Hor ikusten den bezala. Eta marra zuzen hau jarri behar da zuzenaren gainean. Hori jarri ondoren, biratara kontatu ezakegu. 0-tik 180 edo hemendik 0-tik 180. Guk egingo duguna A puntu hor dagoelako hemen zabalduko dugu. Eta 65 arte, orduan da 10, 20, 30, 40, 50, 60 eta 65 puntu hori da. Orduan, puntu hori balen bada, orain bakarrik egin behar duguna da elkartu. Eta elkartzen dugunean, lortu dugu 65 graduko angilu bat. Hau izango litzake lehenengoa, 65koa. Oan, guazen pentsatzea bigarrena, 160. Orduan, jarriko dugu berdin. Adibidez, erauntara. Eta, pentsa ezagun, puntua hau dela, B. Orduan, zabaldu beharko dugu erauntara. Beti bezala, hemen ikusten dezuen bezala, hemen azaltzen da gurutze hori. Orduan, erdi hori izango da B puntuaren gainean jarriko duguna. Eta hau, zuzen hau, beste honen gainean. Orain, kontatuko dugu erauntara. Ze, hau da B puntua, hemen zabalduko da erauntara. Orduan, zenbat, 160, orduan, hastege haueki kontatzen. 0, 10, 20, ez hemen. Orduan, 0, 10, 20, eta 160 hemen dago. 20aren parean, puntu hori da, orduan, oren bai, elkartu ezaket, sortu dutan puntua, eta B. Eta erpina lortuko dugu. Erauntara, hau izango da, 160 gradu. Baina batzutan gertatzen da hemen bezala, 250 gradu ditugula. Eta hori zailagoa da, ze hemen 180 gradu besterik ez daude. Zer egin behar dugu? Egin behar duguna da, ondorengoa. Buelta osoak zenbat du? 360. Eta guri eskatu digute 250. Orduan enten dugu kenketa. 250 eta atatzen zaigu 110 gradu. Orduan, guk marraztuko dugu 110 gradu. Guazen marraztea, 110 gradu. Jarriko dugu hemen atazieten bezala. Horrela adibidez. Eta hau izango da C puntua. Eta egin behar dugu 110 gradu. Orduan, adibidez, hemen endezaket. Nahi den bezala, indetike goraka, beraka, horrek berdin du. Orduan, jarriko dut, ikusten duzuen bezala, hor C puntuan erdiko puntu hori, eta 0-tik hasiko naiz. 0 hau da, ez hau. 110 esan dugu, ez da? Orduan, 110 hemen dago. Elkartzen ditut, biak. Hori da. Etoren, marraztu behar dugu, 250 gradu. Horan, hau baldin bada, 110, zein da 250 beste guztia. Hau da, 250 gradu. Eta erauntara, nik uste dut, ulertu ez dutela nola egiten diren angeluak. Beste bat arte, agur.